Eguerdion Euskal Herria, eta ongi etorri gure etxera. Bengo de, Armintz eta biok, eta beste bi errezeta tradizional, aste azkenetan, etxe hontan ohiko dugun legez. Nik atzo abisatu nizun. Bortxategi, ez gozaldu. Ez gozaldu. Egin behar dugu, iparraldera joango gara, eta bertako, sopa ditzen diote, baina nik ez da egiz sopa bandan, hau. Arau badau, garbure egingo du, garbure sopa. Garbure sopa egiten duzunean, egurrezko goiara bat horrela sartu, eta ez da erori behar inora. Hor geratu behar da, trinko. Ikutu gabe. Ezin da atera. Hau da, Arturo etorriko da, eta Excalibur atara zuen, ezingo du atara gure egurrezko koiara. Trinkoa. Da, iparraldeko lan, nola esango du, toki hotzetako, eta lan egiten duten tokietako errezeta bat. Hau, ordenagailuari biltzeko ez da. Ez da harina. Zure harinagoa da. Nire harinagoa da. Nik gaur entxalada batekin nato. Bueno, sopa honi edo salda honi ez laguntzeko, zerbait momentuan jateko, zerbait erreixa, ikusiko duzu. Ez da entxalada, guztiz ohikoa, Turkiara joan naiz, eta bertako tabulle entxalada bat prestatuko dut, kuskusarekin, momentu batean egiten dena, barazkekin eta perexil askorekin. Bai. Hemen, argina, gure ondoan afizionatu batean. Guk, berak erabiltzen duena urte betean, guk gaur errezeta batean sartuko dugu. Dena batian, eta horrek esan da lagunok eta zuek horre xei eta lasi zeudetela, hemen doa laburpena lehen errezetarena. Lapiko bat urez bete, babarren txuriak beratu eta bertan sartu, ereinotza bertan sartu, piper beltzak, eta egurra emango dio irakiten hasi arte. Bien bitartean, arbioa, zenarioa, porrua eta apioa txikitu eta lapikora sartuko ditugu. Kipula eta baratxuria txikitu eta ahate gantzarekin batera erregosten jarriko ditugu sartagin batean. Espeletako piperra gehitu eta hau ere lapikora. Ordu bete daramanean irakiten gure eltzekariak, asa, serra fineta moztu eta sartu. Patata kraskatu eta hauek ere barrura. Ahate konfita labean gorritu eta hau ere lapikora. Beste ordubetez dena irakiten izan, birrindu, ahate konfita eta urdaiazpikoa, dana eltzekarian sartu, ondo nahasi, gazpuntuan jarri eta gozatu. Beraz, lehen bizi, dakizue, zukadeitza tradizionala ez dala bateria holan neurtua, begizin berdala, baina nipa despa, 3 litro, segia da neurria garantzitsua dela, eta 3 litro ur jarriko ditut hemen beratzen, eta laurpenean ez dut esan, baina Baionako urdaiazpiko takotxo bat, barrura. Ereinotza, erramua, barrura. Eskaia izaten mauzu ere, barrura. Eta babarrun hauek ez dirango aktibe. Die txurikin egin behar da, baina nire euskan fabe batzuk, Asturiasetik ikarriak. Bueltak atxian desatu. Ni sarte behar ditudan. Ez den apaingarri moduan besta. Ez. Hauek ere, barrura. Gure zopara, dijoaz. Gure zopara. Sopa. Bueno. Honi, gatza botako diogu, eta esan lakua. Hau, honek irakin egin behar du. Tapien bitartean jarriko ditut hemen kipula eta baratxuriak erregosten, da gero gainerako barazkiak apioa, zenarioa, porrua eta arbia txikituta ona barrura. Hau da, danak pum, barrura, barrura. Orduan horrela jongo da gaurko errezeta guztia. Tapa jarri eta irakin dezala honek. Zigorrek esan duen bezala, ez da, Pirinioetako zopa bat da, eta egia da, bertan hotza egiten duen eta horrela oso aproposa klima horietan. Eta, egia esan, osagai pilo bat ditu, ez genuke zopa bezala hartuko, baizik eta plater bakarra bezala hartuko genuke. Eta hau jatorria du, baserritarrek barazkiek, zituzten barazkiekin eta horrela, aprobetxatzeko moduan, zopa modu hau sortu zuten, eta noski, beraiek zituzten proteina animalienak ere, hauek ere gehitu egin zituzten. Orduan, kasu honetan, ahatea erabili duzu, ezta? Bai. Ahatea, Baionako urdaiazpikoa ere, eta, normalian ere, ketuak ere sartzen zaizkio zopa hauei. Hau da, haragi ketuak. Etxean zeukaten dena, plater bakarra izango zen. Plater bakarra, karo. Hau janda gero, no jaten du beste edo, zer? Gure babarrunak tolosar bateri. Tolosako babarrunak zer ematen dute babarrunak eta? Baina guk ezberdintasuna da
alde batetikan babarrunak egiten ditu, eta babarrunak egiten diranean bakarrik, eta soilik babarruna, ura eta gatz puntxu bat. Vale. Eta ondoren, bai, odolkia, aza, hori, proteina guztiak egiten duguna da bestalde, alde batetikan eta beste. Eta ondoren bai, gero begia da, gero platerian daudenen, dena platerian hasten dugu. Baina ez dugu dena barruan egiten, ze bestela babarruna hautsi egin leike. Eta ez dugu sartzen ez koiararik, ez ezer ez nahasteko, ze babarruna apurtu egin daiteke. Horregatikan egiten dugu mugimendua beti horrelaxe, pixkanaka mugitu egin behar dulako, ze bestela berakoa erre egingo litzake. Orduan, pixkanaka egin behar da, eta maitasunez. Armez, teoria guzti hori nire kuadriako saiatzen naiz azaltzen. Eta berdi, sartu Dana da barrua. hasieratik, zerbaiten zapurea beharko dute. Ez, gero ni baiten dudana, saieskia eta horrek aparte, ur hori nahi izan eskero pixkat, babarru nahi bota aldiezu, eta horrek emango dio zaporea, baina, batzuk esaten dute, Asturiasen degia da, bertako babarrunak ite dituzela dena hasieran lapiko berdinean. Baina ni nire etxien bintzat, babarrunak garbi, eta bestaldetik sakramentuak. Eta ero, hori da, Tolosan erakutsi diate biak sakabanauta. Lehen da bizi babarrunak, zer ikusten dut dena barruan egiten bali maizu, babarruna hautsi egiten da. batez Dana osorik mantentzeko bazpare, xuabe alde batetikan babarrunak eta bestetikan. Eta tradizioak horrela esaten bali madu, eta Tolosan esaten bali bada horrela egin behar da, nik behintzat horrela egingo dut. Tolosako babarrunan kasuan behintzat, horrela jarraituko dut errezeta. Gure etxean Gernikako jateitu, eta Gernikakoak ere berdin diteitu. Ere. Bueno, hemen ikusi zuen, atearen gantza erabili dut, konfita hauek hartzen ditugunean, beraien gantza hartu dut, eta hemen erregoziko du kipula eta lau baratxuri atal. Erraminta berri bat ekarriate eta taldekoak hemen ibili dira, ni bakizu olako gauza modernoak eta naizela oso labanakin beti erabiltzekoa izan naiz. Baina, bueno, daukagun hontan, elingo jau, eta, ze moduz txikitzen da honek. Hildarra izan behar da, ez da? Hildarra izan behar da, ondo estutu, eta gero hemen hartu holanda, trist. Bale, oso ondo, gailu hau... Beste aukera bat ere izan litzake labanarekin, ez da? Beste aukera bat guri eskolan erakutsi zigutena, inaldo piz, ero bestela, ondo zanpatu, eta gero, txikitu. Zenik, bai, hemen, erdi hemen gehatu da. Honek, gazteentzako eta, ez ondo daude, egia da, tramankulo hauek, gero, etxian baduko Nikolako, eta erabiltzen dut. Oso berezia dela, ez? Bai, bi aldetatik egiteko. Eta fina hua, lodia hua, moderno, baina gu, bakizu, tradizionala. Hori da, gaur tradizioan eguna izan da, ez da? Bai, holak usten dizkio bat, behatza, atzamarra mosten dian jendean dago, eta ondo goten diolako katxarroak, oso ondo etortzen dira. Ondo daudela, dana ondo dago, ondo jarraitzen du. Bueno, behin moztu behar, betikoa. Eta jazta. Eta ja, emendikan aurria, egunero, nire atzain sartuko da. Ez, baina, talde guztia. Baina, maitek egiten dugu. Maitek egiten dugu, eta olakoak garelako, ez da, atea egiten zaigu. Bai. Bueno, baratxuria barrura, berakatza barrura, eta esan dakoa. Hau, hemen jungo da, poliki erregosten, gero botako dio espeletako piperra hemen, eta hau, ona barrura. Oraindik ez da zirakiten, egurra emango diotoni, eta jungo naiz gainerako barazkiak hemen sartzen. Izango dira, arbia bat zuritu indu ja, bestea zuritu ingo dut, eta apio ere zuritu ingo dut, porruak garbituta dauzkat, eta zenarioak zurituta. Hauek, zati txikitan moztu, eta gure eltzekalira jungo dira. Zaze ondo gaur, Baionako urdaiazpikoa erabili duzula, zen normalean ez da, hemen Espainiko urdaiazpikoa erabiltzen dugu, baina egia da hemen Baiona aldean ere badugula kalitate handiko urdaiazpikoa, eta, pixkat ezberdinak badira, ez? Baionako adibidez, ezaugarri organoleptikoei dagokienez, pixka bat xamurragoa da, bere gozo gazi puntu hori du, ezberdina da, eta haizu, errezeta hauetan edo beste zeinetan erabiltzeko, beste urdaiazpiko bat, suabeagoa da, leunagoa da, zaporean eta leunagoa da, eta azkenean, ez da olako jabu batero, nik olako urdaiazpiko bat, olako eltzekari baten sartzea. Ez zenuke sartuko barruan, ez da? Enuke sartuko, baina lagun batek egin zuen behin, ez da, zerrezeta egin zan,
Eta hartu eta olako, ezagik zenbatean zegoena, 78 euro, 75 euro kiloa olako Barrura? urdaiazpiko bat, eta hor sartu zuen da. Eta kroketa batzuk egiteko da. Beti produktu ona. Kroketaiko berena, ez da, ateako zitzaien. Zer nahi esatean, bai, nik urdaiazpiko ona ibiltzen dut, ez kroketak egiteko, baina hori aukeran olako jabugo bat, bera bakarrik. Aukeran ere nuke erabiliko. Gero saltxak eta horrela egiteko ez, ardo ona erabiltzen danen. Nik ardo ona utziko nuke bakarrik edateko. Hombre, tetabrikekoa ez, baina olako urteko ardo bat, merkexagoa dana, hori kosinatzeko erabili, Zer erabili, olako ondutako, ez da, 50 eurotako ardo bat, olakotan ez dauka zentzu gehiagin. Naiz eta gozo egongo da, seguru bai ez, baina pena da. Kalimotxoak egiteko ere, ez? Kalimotxoa urteko ardo on batekin. Ondo eta... Baina oso nahi direnak ere, azkenen nasketa bat dagoenean edo, ardo horren edo urdaiazpiko horren pertzepzioa ez da galdu egiten da. Orduan, ez da beharrezkoa kalidade handiko osagaiak erabiltzea, gero pixka bat galtzen bali badu. Ez du, gauza batzuetan, nik beti esaten da, segun zertarako, erotu ez gaitezen, eta hemen erabiltzazu urdaiazpiko normaltxo bat. Ez erabili, ez da izen balio duen urdaiazpiko. Eta egia da prozesua edo urdaiazpiko hau egiteko hori prozesua berdina dela, hau da lehen da bizi ondo egiten da, gaztu egiten da, batxan uzten da hilabetez, eta ondoren zintzilikatu egiten dira eta lehortu egiten dira. Orduan lehortze prozesu horretan askotan ikusiko zenuten, aterki moduko bat, beko aldian hori da, koipe guztia, daken koipe hori irristatu egiten da, eta aterkitxo horrek egiten duna da, jaso koipe hori. Lehortu prozesu hori behar du, eta horretarako erabiltzen da. Ikusi baldin badezuen noiz beti, zertarako da aterkitxo hori, alderantziz dagoena, Bai, eta urdaiazpiko honek daukan ezberdintasunez, azkenean, klima, ontzeko klima ez da berdina hemen, Salamankan. Hotza eta lehorra bat izango da hemen, ez da egit, suposatzen dut itxasuak eta Atlantikoak ere zekusia izango duela, ez? Txakolinetan moduan, ez? Txakolineak azkenean zer dauka baita, ez? Hemen guk daukagun klima honek, ez? Eta gero erabiltzen diren txerri motak, egia da, holako iberiar txerri hau txikia badala aske bizidana eta horrek, beste haragi mota bat dauka, arbia, barrura, eta horrela jongo naiz denekin, azenarioa, porrua eta apioarekin, barrura. Gero ikusik edazuen nola, zopa honek, zerbait ditzagarren, loditasuna beak hartzen dula, ze almidoi asko askatuko du bai patatak, bai gure proteinak, bai gure barazki guztiak, egosten di joan bitartean almidoi hori eskatzen eta loditu egingo da. Beste kasu batzuetan ere, ogia gehitzen diote pixka bat loditzeko salda, gaurko kasuan ikusten dut ez dula beharko, ez da, ogirik. Nik ikusi dut bertzioen baten, Frantziako ekipula sofa nola jartzen zaion gero gitxi gortua gainean, eta gazta birrindoarekin da labean golpe bat. Hori ere, eta osagaietan jarri dut, aukeran inaldala hori, baina, hau, berez, zate zuen, nik garbure irakurri ditudan errezetetan jartzen dudanak. Gero hemen, ondo egoteko garbure sopa bat, egurrezko koiara sartu, eta ez erori behar inora. Hor geratu da, hau da. Ezin du erori. Ogia sartzen badio, akabo. Imaginatu. Kontatu dezuna justo tipulan salda hau, lenguan, soziedadea junitan lagunekin, eta bat zionan kuadrilla bat, sopa hau egiten, eta jarri zuten, txigortzen jarri zituzten, ogia eta gazta ez da labean sartu zuten, baina nik uste ez dutela kontrolatu oso ondo ze temperaturan zegoen labea. Eunda larogei, arpintze esan izan dugu, eunda larogei jarri horrela marko luke, baina labe hori ez zegoen eunda larogei grautan, ze juntzianen zopa hori ateatzea, ari ziren, ja zopa zegoen plateretan jarrita. Eta joan zirenen hartzea, zeuden plater guztik erditikan hautsita. Temperatura altuaren gatik. Eta, hor kristona montatu zen, Ze zopa guztia erori zan bera, gero kepillo bat ateratzen hasi zan, eta... Horre dozein plater ezingo da erabili, suposatzen dut, azkenean hor, egia da hemen gure betiko bustinezko kasola horiek aguantatzen dute, eta ez dakit txoko bat izango zuten. Baina, kristona montatu zen, kristona. Nik olako bat ezautzen du lagun batekin, horra bainoko elkarte batian baita ere, egin zuela hartu zuen, da
kea gehi hasi zen, hau zuten aurkako alarma saltu egin zuen, eta han panel badao, zeina zizian bati, eta batek eman zion, extinción! Pum! Eta dauzka kanpaietatik txorrot batzuk, ura ez, likido berde bat zua itzaltzeko zeitua. Vale. Bueno, zutan zegoen dena, popatik hartzera, bereiek ere kristo inda geratu ziren, eta, bueno, 30 lagunentzako baskari egiten nahi izan, dana bota berri izan zuten. Zuzibor beti esaten duzu lagun bat ezagutzen dut gertatu zaiona. Bai, noski. Zinean zu izango. Ez. Vale. Juan Antonio Arrinda. Justo, izenak eta abizenak izan barri. Aizan indut izena. Ostra, Juanan, parkatu. Bai, holako gertatzen dira, Gertatzen zaizkigu. Niri gertatu zait alarma horrena, hortan, baina jakin izan nuen, banekien horri ez zitzaio laman behar. Extinción? Horri ez. Ez, hori ara kriston zutea baldin bado, konduzibili behar da, Bai. Zute, holako eta broma iten du, baina, ostra, badaude hor teknikak eta erakusten dituztena, zuhitzaileak eta juten dira, oina atara, asmatu omen dute antza, kanpai bereziren bat, etxean olako zuteremak gertatu eskero, egiten dizuna olako, botatzen dizu ez daiki zer eta zeitun itzaltzen dizu. Bai? Bai, ez da, telebistan ikusi nuen ia zero artikulu bat horren inguruan, eta itzalik egizula dana, eta, bueno, jende esaten zuen, oso praktikoa da, etxean jende helduak eta olako sustore bat izan eskero, itzaltzeko. Gero, kanpaia ere garrantzitsua, esua balin badago edo hori itzalitza izatea, ze normalean, flanbeatu egiten dugu, ez da pixka esua ematen diogu, badazkagun saltxei adibidez, pixka alkohola botatzen diogunen, eta sua hartzen digunen, adibidez kanpaia eta horrela, kontu zibili behar da, ze xurgatu egiten du eta egiten duna da, suak goraka egin. Orduan hori egiten dugunean, edo flanbeatzen dugunean, hoberena izaten da, normalean, kanpai hori behintzat itzalita izatea. Eta garbia. Oso garbia. Bai, ze koipe asko balin badago eta horrela, ia da suak, koipeari, ez, horrek egiten duna da, pixka bat, su hori handitu. Bueno, hemen ikusten nahi izaten barazki guzti hauek, gero ia hemen, eltzekari honek 2 ordu eramango dituzutan azkenean. Eta gehienak, bueno, ia ez dira ikusiko asko desegin ingo dira, eta horre lortzen duena da azkenean, lehen esan dizuena, ez? Eltzekari honek gorputza izatea, eta zeratik, bueno, ez da bakarrik izango patata botako diona almidoia, eta arbiak ere badaukala, baizik eta, bueno, hemen botako ditun barazki hauek, hor desegiten jungo dira, eta, bueno, korputza eta nortasuna emango diote, gure, bueno, eltzekari honi, badoala zirala irakiten, eta honi esan dako, honi gehituko dizkiot. Epa, hau, ondo txigortzen nahi zet, puntu hau nahi nion eman, hau da, eta oin, venga, zenarioa. Eta apioa barrura, porrua falta zait, eta kipula bere jainda daukadala, kipula honi emango dio, esperetako piper pixka botako dio, lako koiarakada txiki batero, eta hau ere, barrura, eta kontutan izan hemen daudela kipula, eta baratxuria. Eta gaurko kasuan, arbia erabili dugu, normalian oso gutxi erabiltzen dugu. Arbia gana goi. Behian dako zen arbia gure Bueno, jakin dezazun, guretzat ere oso osasuntxua dela, nutrizio aldetikan, vitamina C asko ditu, zuntza, potasioa, antioksidatzaileak, beraz, ez ganaduarentzat bakarrik. Seguru aski beraientzako ere, oso nutritiboa izango dela eta osasuntxoa izango dela, baina guretzako ere, beraz, gure dietan ere sartu dezake eta ondo dengo litzake. Horre, zegoen lehen oso ohikoa zen plater bat izaten zela, oiagorra saltzan, nabarnintzeko arbiekin. Eta hori izan, sukaldaritzako klasiko handi bat, gure Juantxu defuntuak egiten zuela, Juantxu Larruzea sukaldariak, eta nabarnizko arbiekin egiten zen. Oso errezeta, bueno, klasikoaz gain, zoragarria. Bueno, porrua txikitu, eta hau ere, barrura, eta gero sartuko ditut, egin ezabitu, hainbat errezeta ikusitu honena. Gure txian ez dugu egiten. Nondik atera duzu errezeta? Hau, hiru liburutan ikusitut, 3 bertsio ezberdinak. 3 liburutan. Eta danetan, batean agertzen da, ate konfita hartu, eta labean gorritu, eta gero barrura hartu. Beste batean, hasieratik barrura. Urrai espiko sartu moduan? Hasieratik barrura. Beste batean, mamurtu kanpoan eta gero bukaeran sartu. Nik ingo duena labean olako gorritu bat emango diot,
horrekin azala pixka txigortuko du, sartuko dugu barrura, eta gero bukaeran hori bai ingo duna. Hartu eta mamurtu ingo dugu. Hor barruan dagoen urdaiazpikoarekin, eta, bueno, hau da, gure gaurko bomba. Oin falta zaigu asa txikitzea eta patata. Eta listo. Hori bakarrik ez da, bestela, sartuko zaigu dena barruan ez da? Lapiko handina. Lapiko handia daukagula. Eta, bueno, kasu honetan, izarrak erabili ditugu, baino noski, oiaskoarekin adibidez, egin daiteke, oraskoa edo dituzuen, dozein haragi mota. Azkenen da, pixka proteina gehitzea eta listo. Pixka, bila zer, Hau, itxura hartzen honek. Hau, barrura, eta oin, ingo ditu dena da. Hau, utziko du honek, egon behar du, hemen, gutxi gora bera, ordutxo bat irakiten, guzti hauek. Eta, sartuko dena da, gure, nun utzi du nik erretilua, hemetxe. Labera sartuko ditut, gure, ate, konfitak, gorritzera, eta gero, etortzen gareneako izango dut, asa, xerra fineta moztuta, eta patata kraskatuta. Barrura sartu, beste ordu bete, eta gero, mamurtuko dugu hemen gure ate guztia, hor barruan dagoen urdaiazpikoa, eta, errezolako zementoak ero nola da, hor da ona, antzeko zerbait atarko du. Bueltan gara lagunok, horrek hor, taitzen denbora daraman ordu bete, takit hemen ibiliga kontu kontari, eta konturatu ganeako, grabak eta zi behar dugula. Eta oraindik falta zaio. Bai, bitu, oraindik. Faldau, denborakin hartu, Ez esan 5 minutu lehenago, zerbait prestatuko detazkeen momentuan. Ez. Faldau, denborarekin hartu behar da, bere denbora dauke, beraz. Bai, eta osagaia ondo bestira, organizatu. agian usaiak ez dira, bai, patata bai dago etxian, asa, baratza dukanak izango du, babarruna beratzen jarri behar dituzu, orduan bada gauza bat, erosketa batzuk, eta batez ere, olako konfitak eta etxean izan lan dituzuenak, lehenagotik erosi behar duzu honetako. Asa txikitzeko, erdiko trontxoa esaten da enborra kendu, hau kanpora, eta nik mitxen duana beti hartu, hau alde batera, xerra finetan, gero moztu, eta hau ere barrura. Gure ate hankak ero konfitak labean daude, eta oin barrura doaz baita, asarekin batera. Ez dakit kabitxuko da nago. Ez dakit, baina. Ez diazu eman igual labarnakin, justu. Hola, eta barrura. Eta ni, Baina, egia da, sopa edo zalago egiteko, ez dialar ere erabili behar, igual hemen ditugun osagai hauek, esan nahi, etxien ez balen badazkezue, justu hauek, eta beste batzuk balen badituzue, beste barazki batzuk balen badituzue, esan bezala lehen edo jaskoa balen badaukezue, beste erabatia egitea dagola. Garbure sopa nere erara. Hori da, zuere erara jarri hori da, ez litzake izango sopa tradizional bat, ez da? Baina bakoitzak etxean garrantzitsuna da hori, animatzia, sukaldatzia etxen eta egitea. Eta nire uste sartuko dala, Justu, baina armeitza da, barrua dijo. Hau da espinaka moduan. Zuk espinaka bakizu jartze dituzuela, hor kristone katxarra, eta gero geratzen dira, ezertan da, hau, azkenean ura da besterik ez da. Eskerrak ondo neurte dugun 3 litroak, 3 litro terdi bota ezkero hemen ja etzan sartuko. Etzan kapituko. Gatza botako diogu hemen, eta gatza bakizu, beldur gabe, gatza behar du bizitzak, eta gatza hona da ez. Justu ez. Ona da zaporia emateko, baino badakizu ikerketa bat egon da azken, urte hauetan, eta kaltegarria da, noski badakigu hori gorputzarentzako, baino baita ere ikerketak esan du aldartean ere eragina duela. Hau da, esango diazu, baina hori nola dakite, nola jakingo dute hori? Hori arratoiekin egin dute ikerketa, eta arratoi batzuri
gatz asko eman diete jateko, Bai. eta beste batzuri gutxigo. Bai. Eta ikusi dute gatz asko jaten dituzten arratoiak gogo gutxiago zituztela mugitzeko, hau da, geldik egoten ziren, eta horri esaten zaio gertatzen dela ansietatea edo depresioa dutenei. Beraz esaten da, edo ikerketa honek esaten du gatz asko jateak osasunarentzako txarra izateaz gain, aldartean ere nabari daitekela. Gaur egun gazteek horren beste litxergari jarten dituztela gatzarekin pila bat, hemen ospinduta egongo di hemendik urte batzu barru, ero... Ez dakit. Auskalo nola jarraiten duen ikerketa hori, baina egia da, gatzarekin ere gertatzen dena da, zu jutezea botatzen, eta geroz eta gehiago botatzen diozu adinarekin, ze adinarekin zaporea gutxiago nabaritzen duzu, orduan, zuk zapore hori nabaritzeko geroz eta gehiago botatzen diozu. Orduan, amaitzen duzu, pilo bat botatzen, eta horri noski kaltegarri izan lehike. Adibidez, kafiarekin gertatzen zaigu igual, azukrea botatzen diogula. Eta geroz eta azukre gehiago botatzen dugu, elik izango hori aproposena, beraz, kontrolatu gatza botatzerako garaian, eta bere neurrian dana bezala xe. Zu lasai, nik etxean indudan garbure sopari, Errak ez dakit beste. neurrian dauka. Hemen ikuste duzu, patatak eta bota izkiu asa, gero ate konfita ere barrura sartu dio, eta horrek egon da beste 40 minutu behar du irakiten. Hemendik, nik etxean indudanetik berreskuratu ditut, hemen dago urdaiazpikua. Hau, barrura. Gero, ate konfita ere barrura, eta ja, gaz puntuan eta jarri dut. Eta listo legoke, ikusten duzue? Hau dala... Norbaiti esan diozu etortzeko edo, ez da? Ze hemen dakagun zopa festa honekin. Hau guretzako. Dana guretzako. Dana guretzako etxea behar, mamarko. Hau etxean jango, hau gure etxean jango da. Eta egia da, potentea dala, eta holako, nik horatzen bakeira bereten lan egiten duenean, han zegoen kozido aranez. Bai egiten zen duen lan. Aranez, bai. Zenbat okitan ibilizara lan? Urte asko dauzkat. Urte asko. Bueno, badago kozido aranez, bertako eltzekaria eta are dauka, barruna, makarroiak, aragiseatua, oiaskoa, ze gehiago zeuzkan, denetik eta azkenean da... Eta igual egun batetik bestia igual aldatzen zuen? Errezetak? Edo ez, errezeta beti, errezeta izan behar beti berdina. Bai, eta egia da gure hotela zan, bost izarretako hotel bat, eta jende oso fina da, baina hau zan errezeta tradizional moduan bertakoa, eta jendea pila bat eskatzen zuen. Eta karo, egun guztia eskiatzen ibilita gero. Egia, hotza pizan da eta horrela. Hori da, hotza sartu zaizula, eta ez da izan, ondo sartzen zala. Hau ere zu, pentsa, eskiatzera joten zala, eta faltzeko, afariarin bat, Bena izena apropesena iruditzen zaite. Sopa. Sopa, hori da, sopa. A ber, ez hau ez da egia da, ez da geratuko, baina plater sako matateatzen badiazu, gure garbure sopa, krema, eltzekaria, deitu diozuen, nahi duzuen moduan. Zer iruditzen zaizu? Bikain ez da? Haundia. Eta hemen, danetik hartuko du eta goratu. Hone dauzka, barruna dauzka, barazki pila bat, patata, dauzka, arbia dauka, atea, urdaiazpikoa, ze gehiago dauka, zer ez dauka. Zer ez dauka. Errezago izango zen horiek esaten hasiko bagina. Launek, hemen, gure garbure sopa. Koiaraka, ez da? Bai, hau, bitu, atzera eramango dut. Sondo. Toki daiteko, hori hor utziko dugu, plo, etxera eramateko norbaitek. Eta, a ber, eman, zer iruditzen zaizu. Seguru, beharra. Ben gauza asko daude. Gauzak... Danatatik jatia, ezin batean. Nik dana babarrunak hartu ditut. Joe, honekin hotza juten zaizu, gozea juten zaizu, honekin... Eguna, amaitzeko mintzat? Honekin gau pasa. Joe, gau pasa eta geho. Gau pasa edo gau pasa eta geho. Gau pasa eta geho, eta gero, gaizki zeiten hasiko dira, así que ez. Lagunok, hau janda gero, orain tabulea. Hori da. Hau, errexagoa izango da, eta harinagoa.
eta zigorrek egin dugun zopa kontundente honen eta gero, neria, eskas geldituko da, entxalada hau, Hombre, txala, Berea badu, berea badu. Noski. Nik taule entxalada bat egingo dut. Normalian, bulgurrarekin egiten da, nik kasu honetan kuskusa erabiliko dut. Oso antzekoa, pixkat txikigoa da, eta oso erreza momentu batean egingo dugu, eta ikusi nagoen bat nola egiten dan, begira. Ura irakingo dugu, kuskusera gehitu eta pausatzen utzi. Ondoren, barazkiak txikitu, perexila txikitu, menda eta dena kuskusearekin nahastu. Eta amaitzeko, piperbeltza, limoizukoa eta olioa gehituko diogu. Ikusi dezuenez, ez dake bate misteriorik entxalada honek, eta horretarako egingo dena da. Ura irakiten utzi, hemen jarri diot 250 gramo ur gutxi gora bera, ze berdina dauke kuskusa, hau da, 250 gramo kuskus dauzket. Igual ur pixka bat gehiago, 300 gramo arte gehitu genezake, pixka bat gehiago. Baina bueno, orain, egingo detena da, piztu sua, ja martxan jarriko dut, eta oso erreiz, hartuko dut hemendikan, honea botako diot, utziko dut hor pausatzen, momentuan ja bakarrik egingo da, ez du egon behar zutan irakiten eta hor ez. Hemendikan ona botako dut eta hementxe ja egingo da. Eta bitartean nik egingo dutena da, barazkiak mozten joan, azalak kenduko dio tomateari, txikitu eta gero ondoren tipularekin jarraituko dut. Oso ondo. Hemen, Armintzek esan duena, tabulean bulgurra erabiltzen da normalean, eta gainera, estazetan, beraien errezetetan, tabule errezetetan, ez dute egosten. Hartzen dute, 10 minutu zero uretan beratzen jartzen dute, ur pila bat jarri, bulgurra bertan 10 minutu jarri pausa beratzen, gero ondo sukatu eta gero gehitu perresila, tomatea, kipula, menda, eta egia da zuek ikusiko dituzu hortik errezeta batzuk esaten duzula, noragoaz. Baitu nik hemen ekarri dut, liburu honetako hainbat errezeta erabili ditut, aroma arabe, eta bueno, bere idaz salah jamalekin nik inuen olako saukukin bat, palestinarra bera, eta bueno, errezeta, bera daukan errezetan, tabuleana 300 gramo perresil jartzen dituzte. 300 gramo perresil dira olako txorta handi bat, eta azkenean, beraiek esate dute, tabulea berez dala ensalada bat, nun bulgurra gehitzen zaion, berez da, ensalada perresiliana, oso espeziatua, tomatea eta kipula txiki gehitzen diotena, beraiek, eta izaten da, hau da, normalean, han egoten dira beti sarrerako batzuk, ohitura daukate gainera holan sarrerakoak, pikoteorako eta asko egotea, eta gero plater nagusia. Esaten dute bulgur, tabulea beti egon behar da, ze tabuleak laguntzen duela apetitua zabaltzen, beste osagai bat, gero jaten jarraitzeko laguntzen duela. Ziten zoazen bitartean, nik hemen ikusten dut ja ura irakiten dagoela, nik ingo detena, honea sartu, ondo nastu. Oain ingo detena ondo nastu, eta prest. Hor batzuk gurina botatzen diete, oliba olio pixka bat, eta hau bada, mendirero juten zaetenean, hidratoak eta jateko modu oso erraza, ez da pasta egosten ibili behar, da, horretarako. Momentu batean egiteko. Oso komodua. 15 minutu behar ditu, besterik ez. Esaten genuena, hauek egiten dutena da, tabulea lagundu egiten du, eta orduan, usten da plat, eta norbaitek jatean lehenengo platerren nagusia janta gero, tabule pixka jaten du, eta gero zer dator, arkumea ez da gizar, arkumea jaten du, eta gero tabule pixka, eta tokia postretako, ze herrialde arabiarretan, inon etxera joaten bazara, oso garrantzitsua da, asko jatea. Zuk esatea, bertakoei ze gozoa dagoen, gainera hartu eta jan beldur gabe, ze horrekin errespetu erakusten diozu etxekoari, eta gero zuk bueltan ordainetan berdin egin behar duzu. Hau da, zu nire etxera etortzen bazara, jatera, zu nire etxean ondo ikusia dago zuk asko jatea eta izatea, esatea, ze hona da ondon, dena eta errepikatuko du berriro. Baina gero ni zure etxera juten aizenean, zu berdina egin behar diazu. Ze norbaitek gutxi jaten badu, zu etortzen zan etxera eta gutxi jaten baduzu, hori da esatea takainua izatean. Zegatik, ze nik gero zure etxera juten aizenean, gutxi emango diazula. Eta hori esaten dan, ez diren esku itxikoa direnak eta juten direla lagunen etxera jaten da,
ez daukago seri, gutxi jaten dut, zegeren gero nire etxera etortzen zarenean, gutxi emango izunik. Ostra, eneki. Zenik egia da, telebistan eta horrela, askotan ikusi dut, igual, nola da, zeuden saio ezberdin batzuk, herrialde, igual, nahiko pobreetan eta horrela, eta joaten zirenean, igual norbaiten etxera, etxekoak beti esaten zioten, jan nahi dezuna, eta igual beraiek oso gutxi zeukaten, eta joaten zanak esaten zuen, baino eskenei gauza ematen dit jatia beraiek gutxi eukita, baino, errespetu txarrekoa zen, ez jatia ze beraiek sentitzen zuten, emanin behar zutela, ezta? Bai, baina da hori, beraien artean, lagun artean, zu bueltatzen zelako, bere etxera, eta zu nahi duzula, egin behar diozulako. Hori, bera berdina egitea zurekin, berak zu nahi duzuna da, anere juten zanean, ondo jan, asko jan, eta bueno, esan dakoa, asko jateko zein da beraien trukoa? Tabulea jatea, tabulea gantza, bueno, gure ez dakit, tokian iraitxile baku zeitzen zaben, iraitxonak zeitzen zaben, jaten egoten zanien da, lepo ikusten zen duen da, nik azpizunerako tokia utzi behar dut, eta azten zen holan egin. Tokia egin behar dut hemen, eta tokia egin eta, jazta, nik uste dut hemen, beste azpizun zatitxo bat, eta janiten zen gehiago, eta, karo, guk ikusten genuen da, hola, aitzikek hartu dau, eta leku egin dau, eta guk hartzen genuen, ni postrerako leku egin dut, azte ginen hola, janagia atara beharren, baina, bueno, aitzikek hori jemazan, izue, aitzikek eta mamak egiten da biena hori, sakratua da, eta gu behintzat hori ikusita oso balikan egote ginen, eta gero gutu batu ginen, aitzikek alarra jotzen ziola, eta hori guk berdin egiten dugu. Nik nire semei gaur egon hartzen dut, eta, lepo jandot, baina, oindi leku apur bat ekia badau, ezta? Venga, txak, ara. Bueno, Zigor, hemen txatea dut, hemen dagoena oztu egin behar du, ja denbora aurrera dijoa, badakizu telebistak nola funtzionatzen duen, honek pixka bat beharko luke, eta pixka bat etxoin da, ja hemen daukagu ja pres, gure temperaturan, eta besterik ez, baizik eta gure produktuak, kasu honetan, tomatia, tipularekin, hemen dauketen limoi zuku pixka bat. Bai, ospinolio bat, ez? Azkenean, baina limoiarekin egingo detena. Hemen, Mikel Pajarik esango modu, bali, Kristo, zela nundik agertu dau. Gaina horrela jarriko zan, ai, misterio. Jantzak! Jantzak, ez zutzi, zutzi. Musu bat. Eta, bueno, besterik ez, entxalada bat denez, dana. Berdea bota dauko jozu pixkat honien. Berdea bota berriot, lehenengo. Pipar beltza, eske azkenekoa, nahi dutzi ze... Bai. Baina, zenbat induzu? Ez deta hainbeste egin, Berez errezetak gehiago dauke. Hemen dauko, ia, oso, dana hartu. Osa, txorta bat osoa? Txorta oso bat, ia. Vale. Pixka gutxigo, baino errezetak esaten du gehiago hartzeko, Osa, hori dana bota behar diogu. Ikusten duzu, Bota. Ni botatzen, hemen beldurri gabe. Eta horrela hiru txoriene bete alditu. Bai. Gero esaten dutena, peresiak erin kontuz, ze toxikoa da. Hori ez duzu inoz, txori bati ematen badiazu peresia adar bat, hil aldala eta ez da izan, hori nik histori hori entzun izan dut. Bai, peresia, ez dakit, neurrian ez pauzu hartzen, toxikoa mendala. Galdetu hauek. Honek bere neurria badu. Eta hori bai, olio pixka bat botako diot. Vale. Eta gero menda daukabe jolan ikutu berezi moduan. Beraz, platera ateratzen belen badiazu. Bai, hau nuen atako. Zapala, sakona... Sakon batean igual? Sakon batean? Venga, sakon batean. Sakon batean, a ber, ze sakon daukadan. Peitu, dauka bat! Arbitz, oso arabiarra hemen klan entzungo zuen, baina merezi du emaitzak, Arbitz, hau ez esan, oso arabiarra ez da. Oso arabiarra. Oso, honek, nik uste balio duela honetako. Gero menda gainean jarriko diot, orduan. Hau dena, ondo nastuko dut. Egia esan, hau asko kontsumitzen dela, batez ere, Turkia aldean eta horrela, baino berez jatorria Libanon dauke. Libanotik handator. Hau egia da, juten basa, hemen berdan iparraldean ere, holandeen eta supermerkatu handitan eta ensaladan eta talean, da izaten dituzte tabulea oso ohikoa da, holako terrinatxoak prestatutakoa ja, eta bakarrik
jateko, eta nik asko txamonizera eta juten ginenean lehen korrika eta ibiltzen ginenean, hotelean jateko gu diruz ez ginen, ondo ibiltzen da, olakoak hainbat eta hainbat jan izan ditunik, eta ni gustatzen zait pila bat, Egia da, entxalada bat dela, non energia desente dauken, ze kuskusak edo bulgurrak, ematen dizu ere kaloriak, eta aragiarekin edo arraiarekin edo, laguntzen balin baduzu, ezin hobe. Oso freskoa da, hemen freskoa egina momentu batean eginda ikusi dezue, eta honei bai gehituko dizkiot, menda belar txiki batzuk, bere freskotasuna izan dezan, eta errezeta honekin, prest, momentu batean ikusi dezue. Hemen arabiarre bakizu tea hartzen dutela mendarekin, eta sukre pila batekin. Exageratua. Hori da. Exageratu. Nota, asko ez. Dira, mentxe gure errezeta gaurkoa. Bueno, eta goiara esan man, igual, sarrezka, iesi modu bitartetik, zerbait. Gure zoparekin ja bete gera, beraz, hau izango da, urrengo... Tokia iteko, badauka zentzua. Tokia iteko, urrengo berriro errepikatzeko sopa. Ono, zerbait laguntzeko edo horrela xegateko beha? Eta bera bakarrik, sarrera moduan. Bai. Oso ona. Lagunok, honekin gure gaurko errezeta tradizionalak prestatu ditugu, bukatu dira, eta hoxe, biharko eguna ate joka daukagu, beraz, zuei agurtu. Gehiago eta hobeto. Hobeto zaila izan. Ondo izan.